Egun honetan nire gogoa utzi nahi baitu mendia, maldan behera doa guro nire gorputz biluzia. Onera etorri baino lehen ongi ezagutu nuen herria, txiki denporan eduki nuen han, ene bizitegia. Ama maitea kemaro niri ematen zidan ditia, maldan behera doa guro nire gorputz biluzia. Onera ekarri nuen handikan nere tristur handia, gizondoi lorrek egin zidaten bidegabe itxusia. Orain zikina, zitalaba naiz, orduan nintzen garbia, maldan behera doa aguro nire gorputz biluzia. Mendigailurrak ikusi zidan, arduraz penitentzia, haranerantza ibiliteko eman zidan lizentzia, ari entzunik dirudit orain, egaztina kantaria, maldan behera doa aguro nire gorputz biluzia. Bo, niri poema honetan gustatzen zaidana da, alde batetik ez dagoela dena oso argi esan da, ez da, pixka bat egiten du, uzten du irakurlea pentsatzera ez dago dena oso argi datzia, ez da, ez da ikusten interpretatu daiteke modu desberdinetara. Baina, bueno, nik ulertzen dudana hemen esaten duena da, ba, dirudi gizon, bueno, gizon edo emakume ez dakigu, gizaki baten historioa kontatzen duela, ez, bere bizitza, nola bukaerara iritsi den, guztiz etxituta dagoen, eta hori, berak izan duen aldaketa bat edo, ez, aurra izan zenetik, bai, bilakaera. Bai. Bai, gero ikusten da nola aipatzen duen apaldietan nahiko argi ikusten dira ideia nagusiak, ez? Lehenengo apaldian ikusten da oso ondo poemaren ideia orokorra, ez? Azalpena bezala. Eta gero kronologikoki hasten da bigarrenetik aurrera ja oroitzapenak eta bere bizia kontatzen, oroitzapenak herrian eta ama ere aipatzen du. Bai. Eta esan duzun bilakaera, ez? Hori bat batean, ez da hori ikusten da diferentzia, gero ja erritik mendira doanean edo zerbait gertatu zaiola, edo... Bai, bai, irudia hasiera nahiko pozik bizitzela, edo, eta gero bukaren ja baitzen duela pixka. Eta gero amaieran ja ikusten du bere burua nahiko... Etxituta dago, ez da? Bai, zitala, eta ez. Bai, gaiztoa dela esaten du, eta... Eta gero baita, bueno, errepikatzen ditu, hemen, apaldi bakoitzaren amaieran, ba esaldi berbera, ez? Maldan behera doa guro nire gorputz biluzia, hori. Eta, bueno, hor nik uste ikusten dela baita biluzia horretan, ba igual utzi duela, ez? Ba, bera esok kantamu guztia doia utzi nahi duela, guztia alde batera, ez? Ba, esan dugun bezala, ba, etxituta dagoelako, eta biluzik horretan, osea, ja, guztia bota duela bezala, eta ja, badoala, ba. Euskal, ba, bere buruaz beste egitera doala, do, bueno. Ba, nola baita esan genezake hori, biluzten dela esaten dugunean, bai abota du dena, ez? Berak azaldu du hemen kontatzen du poeman, bai. Nola zerbait historio bat izan zuen, eta hortik aurrera gero ian mendira joan zela, min handia, eta hortik aurrera ba, gaizto bihurtu dela, eta zer egiten duen damuak eta horitzapen txar batek, ez da, nola azkenean ja bukaeran etxituta ematen du bukatu nahi duela, bai amore eman du eta bizitzarekin, eta dena. Eta gero ja, bueno, poema honek baita ematen digun igual ondorioa edo, bueno, nik ateratzen duena hemendik ez da, ba, pixka bat bizitzaren garrantzia edo, ez? Osea, hor ikusten da nola bera ze gaizki bukatu duen, eta bueno, ba inori ez litzaiukela gustatuko hain gaizki bukatzea edo, ez da. Pixka bat ematen dizu gogoa, ba, daukazun bizitza, ba, aprobetxatzeko edo.